Bueno, alde batetik barne mailan bai laguntzen dozku gure euskararen erabilera egia da gehiengo batean euskeraz mintzatzen garela gure eragile barnean, baina kontzienteki autu hori zergatik eta nola egiten dugun argira etortzi ez da. Eta batez be uste dut Euskaraldian entitate bezala parte hartziek bai ekartzen deuskula kanpo harremanetan edo kanpora begirako intzidentzia hori batez be mugimendu feminista horren anitz honetan Euskaraldiak emoti plaza bat euskara politizatzeko, erdigunean jartzeko eta feminismoa euskaratik eraikitzeko bai.